Kaixo lagunok! Bueno, bideo hau ikusten ari bazarete, zer esan nahi du horrek neskak? Kontzertu birarekin hasi garela. Hori da, eta gu gaur azpetiko antzokian gaude, ze entxeiatza falta zaigu ezta? Hori da. Ikusi nahi dezuen nola entxeiatzen dugun, jarraitu aurrera. Etorri. Perfecto. Superero. Neurriak ondo hartuta. Bai. Ondo hartuta. Bai. Tipo faja gainera. Olentzero etorri da. Olentzero. Olentzero. Ole. Hemendik entzuten dugu. Mikrofonotik abesten duguna, musika eta ikusleek esaten dutena be bai, ez? Mikrofono txo batekin helduko da. Bai. Porque claro, honekin gertatzen dana da ez dugu entzuten SBs kanpokua bakarrik, hemendik doiana. Orduan txaluak eta hola, entzungo ditugu hau eta. Eta baita ere sekretuak. Bueno, amaitu berri lehenengo entxegoa. Ondo ez da? Oso ondo jonda. Oso. Hitzik esan du, izan dela guazzeneko historiaren lehenengo entxegurik onena. Zelako piropu. Inda. Pozik. Oin beste bat eta beste bat. Beste bat. Kaixo lagunok! Bueno, hementxe gaude Azpeitiko Soreazu antzokian oraintxe bertan esteinatu behar dugulako guazen amabiko kontzertu bira. Hori da, egun hauetan entxeiatzen egon gara, ikusi duzuenez, esan dugunez, nahiko gustora geratu gara, eta nik uste prest gaudela hasteko ez da. Prest, gogotxu eta oso pozik. Beraz, onena, kontzertu laio batea, Ea gustatzen duzuen agur? Aber ikusten da, begira egin dut, urdina hilein kamisetarekin konpuntua. Dena pentsatu. Bukatu dugu kontzertua, ze gustatu zaizue? Guk super ondo pasa dugu, beraz badakizue? Gehiagotara etorri nahi baduzue? Gure profilean dituzue hurrengo kontzertuen datak eta bestela, guazen agendan, ezta? Begiratu eta etorri.